Zu, Araba ondo ezagutzen duzula esango zenuke? Gerardo López de Gereñu etnografoak primeran ezagutzen zuen Araba eta biziki maite zuen. Zioenez, bere herriarenganako maitasunari jarraiki hasi zen ikerkuntza lanetan. Bertako etnografia, folklore, lexiko, arte eta toponimiari buruz lan ugari egin zituen. Bere emazteak esaten omen zion, Arabaren mutil laguna zara zu, eta ni, etxean nago, zu, noiz bueltatuko zain? Hain zuzen ere, bere omenez jarri da abian Gerardo López de Gereñu lehiaketa, Euskarak Araban utzitako aztarnen berri ematea helburu duena. Arabako ikastetxe desberdinetako ikasleek hartu dute parte bertan. Araiako toponimoa den Amamio izeneko lanak eraman du 3. saria. Araiako ikasleek egin dute etxekoei euskarari buruz galdetuz eta inguruetako hitz euskaldunak bilduz. Guk bildu ditugu gure inguruan euskarrenan erabiltzen diren euskarazko hitzak. Komentatu genuen eta denon hitza jarri genuen paper batean. Bertxotan adierazi dituzte eskerronak. Aspaldi euskalduna zen gure Araba, poliki galduz zen hementxe euskara. Hau Berreskuratzea da gure ardura, Araba euskalduna beti izango da, Araba euskalduna beti izango da. Araia! Bigarren saria Trebiñuko konderriraino joan da, 3 tribu lanarengatik. 3 tribuk konderriko historia eta bertan bizitako tribu prerromanikoak aztertzen ditu, bertako toponimia azaltzeaz gain. Baina, zer esan nahi du 3 tribuk? Trebiño latinez esaten, dirudie zela trifinun, eta trifinun latinez nahi du 3 tribu. Eta bertan elkartzen ziren baskoiak, autrigoiak eta barduliarrak, eta izan ziren garai batean izandako tribuak. Eta Trebiño elkartzen ziren, eta horregatik Trebiño edo trifinun latinez. Areta inguruetako 52 toponimo biltzen dituen lana izan da irabazlea. Aretako Fabian Legorburu eskolako ikasleek egin dute bilketa. Laudioko eta Atzeta eta Aretako kaleak esatea non dauden eta nola dauden egin. Asko ikasi dutela agerikoa da. Esaten zuten, lehen zegoela hor zagarron. Atxarte. Areta eta Laudio lotzen duen bide zaharra. Atzetara Bizkaian justo muga da. Bai, Araba eta Bizkaiaren artean. Goiko gane eta kamaraka. Eta lan mardularen ostean, zero beagorik merezitako sariaz gozatzea baino. Aretako ikasleek ondo merezitako lehenengo sariari esker, primeran pasa dute ainanan 3 egunetako multiabentura txangoan. Koloretsuago argi, esnatu dezan bihotz barrutan, lodugun bizipoz hori. Irrifari eskor bat margotu, diogu haizeari. Sekula ez da berriz izango, berri beltzen mandatari. Honez gain, irabazle guztiek Arabako sekretuak azalarazteko oso lagungarria izango zaien ebuka ere eskuratu dute. Sariak sari, Gerardo López de Gereñu lehiaketan gure ondasunari zor diogun begirunea bermatzeko urratsak eman dira. Izan ere, askotan ez gara hartzen euskarak arabarron egunerokotasunean duen garrantziaz. Decimos vete a la vez. Decimos estoy larri. Decimos vete al olor. Comemos para chicos. Comemos también por Usalda. Cogemos a pagurus en el río. O marigorris en el campo. Y cuando nos aburrimos nos quedamos neques. Si un niño llora, hace mañas. Y si es grande y fuerte decimos menudo morrosco. A las niñas les ponemos un churi en el pelo. Y de vez en cuando echamos un nordavo. Todo esto hacemos y decimos los alaveses cuando hablamos castellano. Es pues nuestra tarea recuperar y preservar lo que es nuestro. Ez dago zalantzarik euskarak gurean errotutako sustraiak indartsuak direla oso. Adibideak anitzak dira, eta gero eta ugariagoak izan daitezen, Gerardo López de Gereñu lehiaketa urtero ospatuko da,
Gure gazteek, gure ondarearen sekretuak aurkitu eta azalerazten jarrai dezaten. Euskararen astarnetatik abiatuta, euskara gure bihotz eta batez ere mingainetan une oro egon dadin.